Epa lagunok ongi etorri Lastotxaplen kanalera eta ongi etorri Kaskurroren abentura honetara. Azkenengo partiduan hemen gauza errora gertatzen ari dira, ikusten duzuen moduan. Eta jarraituko dugu denbora aldiarekin ea zer topatzen dugun ligan hemen lehenengoak gora, teatzen dizkiogu 6 puntu igarrengoari eta printzipioz negu altzon denean joango gara PSG-era. Okeres banago, baina ikusiko dugu. Baina jarraitu dezagon hemen kaskurren kondaira handiagotzen. Euriari do, euria. Hau gure kaskurrio. Gales du galdu behar, sortziko nagoz. Eta galdeak eguneko 45 baloiaren jabetza. Asistentzia eta gola. Asistentzia parea gara zen, baina besteak inbar zuen beste pasea, ez? Ni asistentzia gentzeko. Gorroto zaitut lagun. Zortzi gol ligan ezagun batzartu. Suposatzen da kaskurrengatik egindako eskaintza izan dela fitxak eta merkatuz denboraz kanpo, eraz pentsatu dezaket agian. Gustatuko litzaidake kaskurrekin hemen bukatzea eta orduan ja Frantziarea joatera eta ere suposatzen dut Frantziako defentsak asko ere zailagoak izango direla erregateatzen eta horrelako gauzak egiten. Zortziko nahi eta nire ez dute zertze ere egin, no jende. Eta utz. Ja, kalmaman bos gol eta nema sortzi. Vale, sentuko eta esan gauzak ondo egiten eta hala beste bat, 8,7 alde iragazten dago baloren jabetzena
ez dakit. Kaskurrio kasku lagunentzat. Eta hirugarrena. Gol polita. Darni zer esan. Gol bat polita. Hori gol polita baldin bada. Ez dakit zen persatu barko nuke. Pentsatzen dut Frantzeko liga hau mainazko eserorago izango dela eta gehiago kostatuko zeitala sartzea eta abar. Beste taldeetan jugatu dana edo taldeak saldu nahi zidan niri. Ez dakit zergaitik. Partidu erabakita dago lehen da biziko minutzutik. Hasi gol, lehen da biziko zatian. Zer eta zazpi. Talde giro, esatu baloia mesedez. Bigarren zutoina bakarrik. Joan, zazpi tio, zazpi gol. Esateko esango nuke zetz. Hori ez dago la ondo. Zortzi. Beratzi. Opa, Kaskurrio. Hala. Bost gol. Pokerra.
Eta sortzi... Jo, gazte bat. Wow. Hona, borotzatu behar dut. Bada espada negura bitartean. Alik eta gol gehiago sartu, eta gero... Paris Saint-Germainek fitxatekotan, hor ja titular izateko momentu hori irazi beharko dut. Bakarrik errematatzen zen da zuenari atikian. Eso espero zen duten ba. Wow! Baina erramatu dut bakarrik. Nasa defentsa klase da hori. Vale. Suposen ditzen dena momentu baten jokalaria dituen estadiztekin eta hobekuntzekin eta bat, hasierak jolasten baduzu liga txikien eta bat bizkanaka liga eta talde hobeagoetan jokatzeko nabaritu egiten dela. Eta hori hasieran kostatzen zitzaiola gola sartzea. Gero esperientziarekin hobetzen dituzu abiadura eta gauza horien abiadura eta erremateak eta bar eta entrenamenduak egiten, jaken zera apur bat jainkoa izango bazina moduan. A ber, nola zehatuko naiz baloia pasatzen, baloia ezin izen badut kontrolatu. A ber.
Ai. Ai, que escurrió. No es un gol. Qué gol. Bederatzi jaurtik eta 8 gol. Bera bakarrik. A ver. Vale. Erosketak. Vale, zientziagio bat. A ver. A ver. Hiru puntu. Daukat fisikoan pila bat jarrita. Tiroetan. Gana fisiko. Indarra. Defentsa regateak. Beno lagunok, hau izan da dena, espero du gustoko izan zaizuela, eta horrengoan gehiago, agur.